Zerbait erosi baino lehen, hainbat galdera egin behar diogu geure buruari. Zertarako? Zertan erabiliko dugu? Nola erabiliko dugu? Zenbat diru daukagu? Zenbat diru gastatu nahi dugu? Eta abar. Argazki kamera digitala erosi aurretik ere, galdera horiek egin behar dizkiogu geure buruari. Ikus dezagun zer nolako argazki kamera digitalak aurki daitezkeen dendatan. Arruntenak aztertuz hasiko gara. Foku finkoko argazki kamera digital trinkoak alegia. Foku finkoko objektiboa, objektiboa zaparteko ikusgailua eta LCD erako pantailatxoa izaten dute. Foku luzagarriko argazki kamera digital trinkoek, trinkoak zoom deituak, zoom erako objektiboa, objektiboa zaparteko ikusgailua eta LCD erako pantailatxoa izaten dute. Argazki kamera digitalen artean urrengo mailan foku luzeko trinkoak deituak dauzkagu. Kalitate handiko foku aldakorreko optika izaten dute. Argazki kameraren objektiboa finkoa den arren. Ikusgailu elektronikoa izaten dute eta LCD erako pantailatxo bat ere bai. Hori ez gainera, fokatzea eskuz naiz automatikoki egiteko mekanika, irudia gordetzeko artxiboa aukeratzeko abagunea eta horrelako hainbat abantaila ere eskaintzen dute. Azkenik, argazki kamera reflex digitalak deituak dauzkagu. 35 mm argazki kamera reflex klasikoen ordezkoak direla esan daiteke. Argazki kamera horien ezaugarri nagusia, objektiboa aldagarria dutela izan ohi da. Reflex digitalak dira arlo guztietan abantaila gehien eskaintzen dutenak. Beste teknologiek bezala, argazkilaritza digitalak ere ezagutzea komeni den hiztegi berezia dauka. Argazki kamera digitalei buruzko xehetasunak katalogoetan eta iragarkietan aurkituko ditugun. Bai kameraren ezaugarri garrantzitsuenak, bai fabrikatzaileak berrikuntzak izanagatik edo nabarmendu nahi dituenak. Ikus dezagun zertan den hiztegi berezi hori. Lehenago ere esan dugu, objektiboa dela medio, argazki kamera barrura iristen den irudia, irudi digital bihurtzeaz arduratzen den mekanismoa, sentsore elektronikoa da. Sentsorearen ezaugarri nagusia, bereizmenaren balioa da. Balio horrek esaten baitigu, zenbat puntutan zatitua dagoen irudia. Balio hori zenbaki zehatz batez, 6 megapiksel, esaterako, edo biderketa batez, 2832, bider 2148, esaterako, adierazia ager daiteke. Biderketaren biderkatzaileek puntuak adierazten dituzte. Batek, lerro horizontalekoak, eta lerro vertikalekoak besteak. Biderketa eginez gero, 6 milioi puntuko edo 6 megapikseleko bereizmena duela egiaztatuko genuke. Zenbaki hori zenbat eta handiagoa izan, orduan eta kalitatea handiagoa izango du arekin egindako argazkiak. Kolorearen sakonerak argazki kamera batek erreproduzi dezakeen kolore kopuruari egiten dio erreferentzia. Esaterako, argazki kamera digitalaren ezaugarrien artean 8 biteko sakonera duela adierazten bazaigu, argazki kamera horrekin ateratako argazkiek 256 kolore erreproduzituko dituztela
esan nahi du. Argazki kamera klasikoetan bezala, digitaletan ere, fabrikatzaileak ezaugarrien artean objektiboari dagozkion azalpenak ematen ditu. Zuma duen ala ez, zenbateko foku luzera duen, zenbateko argitasuna, objektiboak ordezka daitezkeen ala ez, eta abar. Hori ez gain, argazki kamera digital batzuek eskuliburuetan beste aukera batzuk ere adierazi ohi dituzte. Autofokua, zenbat fokatze punturekin egiten duen lan, makrorik duen ala ez, eta abar. Lehenago ikusi dugunez, ikusgailu okularrak, reflexerakoak, objektibotik apartekoak edo elektronikoak izan daitezke. Ikusgailu okularraz gain, argazki kamerak LCD ikusgailua ere baduenez, alor hori osatua dago. Eta argazkia ateratzeko aukeratu dugun tokiaren ezaugarrien arabera, bietako bat aukeratu ahal izango dugu. Fabrikatzaileak argazki kameraren kontrolei buruz ere mintzatzen dira ezaugarrien eskuliburuetan. Haietan, esaten digute, automatikoak diren, nola erabiltzen diren, eskuz erabiltzeko aukera ematen duten, menuak non dauden eta abar. Argazki kamera klasikoarekin bezala, argazki kamera digitalaren kontrolak eskuz erabiltzeak beti emango digu aukera, egingo dugun argazkiari geure nortasuna eta asmoa erantzteko. Flashari buruzko azalpenak ere adi-adi begiratu behar dira. Argazki kamera digitalarekin argazki bat ateratzen dugunean, argazki kamerak argazkia ateratzeaz gain, biltegian gorde behar du. Lan horrek bere denbora behar du. Horregatik, argazki kamera fabrikatzaileek kliskatzearen lastertasuna deritzon datu bat agertu ohi dute ezaugarrien eskuliburuan. Datu horrek esaten digu zenbat denbora itxaron behar dugun kliskatzeen artean. Memoria txartela diogunean, irudiak gordetzeko erabiltzen diren gailuei buruz dihardugu. Zenbat eta handiagoa izan memoria txartelaren ahalmena, orduan eta argazki gehiago egin ahal izango dugu. Baterien eta kableen mundua apartekoa da. Badirudi argazki kamera bakoitzak bereak dituela. Horregatik, adi-adi begiratu behar ditugu baterien iraupena, zer osagai eskaintzen digun saltzaileak, eta ordezkatu behar izan ezkero, zer aukera daukagun. Argazki kamera egileek, argazki kamera bakoitzarekin egindako argazkiak ikusteko eta erreproduzitzeko, ezinbestekoak diren bi elementu ematen dute. Ordenagailua eta argazki kamera elkar konektatzeko beharrezkoa den kablea, eta argazkiak monitorean ikusi ahal izateko zein argazkiak impresora bidez paperera pasatu ahal izateko behar den, softwarea.